Bildu gira laurunen bat pertsona bilduga, gizakate bat egiten, kalejira bat egin dugu azkenean, izateko gizakatea berke genuen 1000 pertsona. Ez da posible izan, baina etorri dan jendea, nik uste dut gogotsu, posik etorri dala, eta zeran, hausiz, pausu bat baino ez da. Hor beste pausu bat zuk emon behar izango dugu lotuteko eskaten duguna. Eta izatez da, izatea lotura, zentzuzko lotura bat Galdakaora eta ospitalera eramango gaitun metroarekin. Horrengoan dautoz hauteskunde aurretik egin dugu hau den hau, elkartuko gara berriroz, plataformako kideak, hor Basoriko auzo elkarte guztiak eta Sagarrak ekologista taldeak osatzen dute hau plataformea. Eta ikusiko dugu zer nolako ekimenak edo zer nolako pausuak eraman hemendik aurrera, baina hau hemen ez da geldituten. Esan dugun moduan lehen zeretan, pausu bat, baina ez da, eta pausua, bidea egiten da pausuak emanez.